Azken eguna, zinemaldian, bueno, ba, ja bukatzen da, hemen egunotako zinema maratoia, eta balantze pixka bat egingo dugu, sail ofizialean ikusitakoaz, leian ikusitako pelikulen inguruan, ba, ohartxo batzuk. 16 film izan dira leian, eta horietatik 8 emakumezko zinemagileak zuzenduak izan dira, eta 8 gizonezko zuzendariek. Hoien artean, asko izan dira, opera primak edo bigarren filmak, zinemagileen bigarren filmak. Eta ikusten da batzuetan, kasu batzuetan, bigarren filma egitea zailagoa dela, lehenengoarekin arrakasta lortu ondoren, bigarrena ona egitea ez dela erraza. Bestetik, aipatu nahiko nuke pelikula askotan topatu ditugula euri zaparradak. Zinemaldian lehenengo egunean izan genuen, fisikoki kanpoan euri zaparrada, baina pelikuletan, sail ofizialeko pelikula askotan egon dira euri zaparradak. Eta ikusitako pelikulen artean batzuk aipatzearren, ba esate baterako Etxekotik hasita Jaionekan borda Donostiako zinemagileak ze pelikula ederra egin duen Okorno galegoa. Galegoz egindako film ederra, sororitatez betetakoa eta espero ezagun urriaren 11tik aurrera aretoetan ere harrera ona izatea. Beraz, ez ahaztu. Hego Euskal Herriko aretoetan urriaren 11tik aurrera izango duzue galegozko film bikain bat ikusteko aukera, Okorno. Eta aipatzekoa da baita ere Janet Novas aktoreak pelikula horretan egiten duen lana. Film feminista da, sororitatez betetakoa, eta uste dut emakume askori gustatuko zaion pelikula dela, eta gizonezkoei ere bai esango nuke. Beste pelikula bat aipatzeko, ba, bere irudien indarragatik eta forman ere ausarta irutu zaidalako, izan da All Dirt Roads Taste of Salt. Horrek esan nahi du, lurreko bide guztiek gatz zaporea dute. Raven Jackson, Tennesseeko poeta, argazkilari eta zinemagailearen opera prima da, eta irutzen zaite pelikula hau ere interesgarria dela, arlo askotatik ikusita, eta sariren bat irabaztea ere posible dela, urrezko maskorra ez dakit, baina sarietatik gertu ibiliko den pelikula bat izan daitekela. Eta hala ez baldin bada ere, nire aitortza, uste dut pelikula benetan interesgarria egin duela Raven Jacksonek. Beste aktore bat berriz izan daiteke saritua, eta hau da Laia Costa kataluniarra, Isabel Coixeten Un Amor filmean sekulako lana egiten du, eta zinemaldian ez bada, litekena da beste jaialdiren batean edo beste sari batzuetan aitortua izatea bere lana. Beste pelikula batzuk aipatu nahiko nituzke, ba, abidez harinagoak direnak, Puan Argentinarra esate baterako, asko gustatu zitzaigun, komedia benetan ederra, eta badaude beste pelikula batzuk ere gomendagarriak, edo bintzat ikusteko modukoak, eta hori esate baterako Noah Pritzker Estatu Batuetako zinemagilearen Ex-Husbands pelikula da, hau gizonen afektuan badu pixka bat mamia, familia baten barruan nolabait ere gizonak banandu ostean nola dijoazten behaien sentimenduak garatzen, eta aita semen artean eta anaien artean sentimenduak. Eta bada beste pelikula bat Estatu Batuetakoa ere entretenigarria, Finger Knives izenekoa, baina hori ziurazki Apple TV Plus plataforman ikusiko dena, ez da hain arrakastatxo izango. Bestelako pelikula batzuk izan dira interesgarriak egunotan, eta aipatuko nuke adibidez Joaquin Lafosse zinemagilearen An Silence pelikula, baita ere hori ere ederra irutu zaigu, eta bertan oso ederra izan da Emmanuel Debua aktoreak egiten duen lana. Euskal Herriko pelikula bat ere egon da, sail ofizialean, Sultanaren ametsa, Isabel Ergerarena, eta hori ere aretoratara iritsiko da, akuarelekin egindako eta animazio teknika desberdinekin egindako pelikula bada, eta Sultanaren ametsa, espero dezagun, arrakastotxua izango den pelikula izango dela Isabel Ergerarena. Beraz, hor dijoaz, gomendio batzuk, sail ofizialean ikusi ditugun pelikulenak, eta jarrai dezagun zinemaz gozatzen, zinemaldia badoa, bukatu da, baina hurrengo bukatuko da, gaur gabean noski,
baina urrengo egunetan ere Euskal Herriko aretoetan izango dira makina bat pelikula ikusteko. Eskerrik asko eta urrengora arte.